San Agustin kulturguneak, Durangoko San Agustin kulturguneak berriz bere ateak zabaltzen ditu. Iraiak 6an. Kultura segurua da, eta San Agustin segurua da. Binakako, Irunako edo Batentzako jesarlekuak, aforo mugatua, etorri. Iraiak 6an, hasten gara, familia guztiantzako ikuskizunekin, Mari Erreuskin, Glu-Glu produkzioak. Gero, iraian 20an, safari ikuskizuna, publiko guztientzat, eta helduentzat iraiak 26an. Hasiko gara, oimiakon, ke hacía terren ikuskizun berriarekin. Animatu zaitezte, kultura segurua da, etorri. Kaixo, llega la nueva temporada de San Agustín y volvemos a abrir las puertas del teatro tras 6 meses cerrado por la pandemia. Seguimos apostando por la cultura en Durango y queremos agradecer a las técnicas el gran trabajo realizado para poder disfrutar de tantos espectáculos. Hemos tomado las medidas oportunas para que quienes queréis venir a ver los espectáculos podáis hacerlo de manera segura. Os animamos a venir y disfrutar de nuestro maravilloso teatro durante esta nueva temporada. Nos vemos en San Agustín. Uda honetan, Uda Kulturaz Blai programazioaren barruen, 39 kulturrekitaldi eskaini ostien, San Agustin kulturgune honetara salto egita tokaten jako. Udazkeneko programazioaren aurkezpena egingo dugu eta udazken honetarako hainbat ekintza bete ditugu. Segurtasun neurri guztiak beteta eta segurtasuna bermatuta dagoen heinean, Durangoko udaletik kultura segurua dala aldarrikatu nahi dugu. Azkenik, esan, udaletik eskerrak eman nahi dizkiegula San Agustineko langile guztiei egiten duten lanagatik. Eskerrik asko ekipo eta animo!